Arratsaldeon, Oiane Amantegi da nire izena eta bideotxo honen bitartez aurkezten dizuet nire lehen lana, Ibai Ertzeko ipuina, elkarren eskutik. Ibai Ertzeko ipuina da ipuin luze bat, edo novela labur bat, edo horia norberaren esku. Amerikako Estatu Batuetako hegoaldean argazten da, ibai baten ertzetan. Eta bertan bizi diren protagonistak agertzen dira liburuan, batez ere haurrak. Eta batez ere haur batek heriotza nola ikusten duen, nola bizi duen, ze esan nahi ematen dizkion eta aurrera nola ateratzen den. Hemendik besarkada bat, elkarreko talde osoari eta zuei ere bai, irakurle guztioi, eta espero dut Ibai Ertzeko ertzak gozatzea. Besarkada bat.